Legorretan jaioa nazioarteko proiekzioa duen sopranoa da Ainhoa Garmendia. Itziar Barredo piano jotzailea lagun, kontzertu eder askoa eskaini du Ordizian eta Taunen egin den barroko aire musika zikloan. Mundu guztiko antzestoki eta opera honenetan dihardu Ainhoa Garmendiak, eta kasu honetan etxean ikusteko aukera izan dugu. Kontzertu berezia izan da harentzat ere, haurdun baitago. Ez pixka bat, variazio bat egitea, erabat musika desberdinak sartzea, programa baten barruan ez. Eta lehendabiziko partean entzun da bezala gehienak dira abestiak. Eta baita ere, abesti bat sartu dut aria bat oratoriokoa ez. Eta bigarren zatia ia opera. Oso desberdinak dira bizatia, zatik lehenengo arian interpretazioa gehien bat da, esango nizuke, ez da teatrala ez. Eta bigarren zatia da opera da, orduan normalen interpretatu egiten da, trajeekin, eta erabat desberdina da, beste mundu bat da. Eta, gustatu zait, egia esan, bai zati bat eta bai bestea, disfrutatzea ez, erabat desberdina dira. Nik uste dut gure musika, gaurko egungo musikaren basea, gure musika dena hortik dator ez, hortik eta aurrek lehenagotik ere bai, baina gaur egungo opera adibidez, garai honetan hasi izan ez, barrokoan aurretik ez egon beste operarik adibidez. Lehenengo opera 1600 apikon ez, eta hori berezia da, ez? Beste modu bat da, abesteko gaur egungo ez, baino klasikoa, opera klasikoa, edo opera barrokoa, edo modernoa, edo romantikoa, ez dira berdin abesten. Ez da nire espezialitatea, nik gehiago abesten dut musika klasikoa, Mozarten garaitik aurrera, 1750 aurrerako musika, ez? Gehiago abesten dut, hau baino. Baina nire iruditzen zait, nire abotsa, nire kolorea eta ere ondo egokitzen diela musika honetara. Eta oso sanoa iruditzen zait, nizik eta behin beti musika bestea ere bai.
Itziarrekin izango dira ja 15 urte elkarrekin lan egiten dugula, ez? Oso ondo ezautzen gea eta gure konplizitatea oso handia da, ez? Ez daukagu kasi hitzein egin beharrik partiturei buruz egiten konturatzen da bat eta bestea zer nahi dugun eta hori eskertzekoa da, ez? Nik hori asko eskertzen dut. Eta gero situazioa berezia da, baina baita ere alde politia duke, ez? Alde hortatik, ez da beti bezala, gorputza desberdin sentitzen da eta adaptatu inbertzea pixka bat, baina ez naiz kexatzen, ondo sentitu naiz, egia esan. Nik uste gaur egun dan dela zaila, ez? Jende asko dago leku guztietan eta arlo guztietan. Nire sekretua alin bada, beti izan da lasai, posoka, presik gabe lan asko egitea. Eta beti poso bat eta gero beste bat, eta poliki, presik gabe. Betik gaur egun horregatik kompetentzia gehiagi dagoelako eta jendek bildurra dauke ez dara iritsiko, tornu zeiten du azkarrek hasi eta nahi du hasieratik dana, eta hori ezin da, base bat egin behar da. Eta urte batzuk, eta ez da berdin abesten 20 urtekin, 30 edo 40ekin. Heldutasuna behar da, bai musika aldetik, bai bizitzan, esperientzia bat behar da. Eta hori nik uste dut sekretua dela gorputza entzutea, gorputzak zer esaten duen, nola sentitzen den, etapa bakoitzean, abotsa nola evoluzionatzen duen abotsak, zer eskatzen duen abotsak, momentu bakoitzen repertorioa beti adaptatzen eta lan asko egitea, baina pazientzia askokin. Beti ikasten eta gaina jakin behar duzu ez dezula behin bukatuko ikasten. Eta hori da aberastasuna. Beti irrika horrekin hobetzeko eta gauza berriak ikasteko. Eta niri hori gustatzen zait, hori iruditzen zait politia. Eliza honetan oso ondo da abesten da. Badaude eliza batzuk ez dienak hain onak, dagoelako reverberantzia edo handiegia, eta orduan asko galtzen da, eta ez da erraixa. Baina eliza hau egia esan ona da abesteko, eta oso gustora abesten da. Gero ensaioan egiten duzu eta eliza utzi da honen, akustika erabateko da, eta gero hainbeste jendea onda, aldatzen dela asko ez, akustika, baina oso ona da. Geroz eta gehiago ikusten da teatroetan, jendea normal jantzita, jende gaztea, Barcelonan abesten duten adibidez, lizeon eta bar, beti dago irtetzen nahitzenen jende gaztea autografoak eskatzen eta zaletasunen ikusten dut badagoela. Jendea edade batekoa ere asko ikusten da, baina nik usten dut azkeneko urteotan gauzak aldatzen hasi direla.